Arratsaldeon, ni Jonander Urresti Ugalde Ansoleaga Asla Bilbao Olano Agrezabal Alberdi Bikandi Amparan Bikandi nahi beste abizen askoren artien bermiotik nator, Tribis baserrizen ondotik eta hain zuzen be Tribis baserrizen inguruen indako ikerketa lan baten fruitue da gaur hemen egingo dodana. Horretarako dokumentu ezberdinek erabilkotez, bai baserrizen inguruen aurkitutakoek eta baitxebe baserrizen bertan aurkitutakoek. Hasi aurretik, eskerrak emon, atxitxe eta mumari, euren gorputzetan sartzen guztiaren. Cuando querrá el Dios del cielo que la tortilla se vuelva, cuando querrá el Dios del cielo que la tortilla se vuelva, que la tortilla se vuelva y que los pobres coman pan y los ricos mierda, mierda. Merci. Millem daudei, millem dauta bat. Hasi nintzen berton bizitzen, bertonez, aurrien, beste mandan, hemen bizitzeko ez dagoto nino naulako narrurik. Eta hasi nintzen, baserrizen martxan nimitzen, hortuen lanien, rota bat horra pasaten bedarrake bai, oiuek, baserri batek, edonok baserri baten eitzen dauzen lanak eitzen. Eta aldi berien, superbloki eta enekilako zelan egin berba horretaz, zelan zetaz gudot egin exactamente berba, zein dan muine. Eta momento baten, hortu nahuela, rota bat horra pasaten, esaten, ostra, ja banau zozelan nire arbazuen gorputzetan sartzen, eurek eitxesan dagoen ekintzen bitartez, eta honek ja, zozertaz, eitzen dago bihar, no? Azkanien lan honek diez baserri hau martxan mantentzen zaudienak eta lan honeti ez baserritar postmoderno batek erabiltzen dauzenak baserri horren inguruen bizitzeko, ez da? Uztartu hitzetik dator. Gure hasizek bihiri uztartzen zauzen. Folklore eta vanguardia. Torri Serra, venga una, pinta vanguardia, Torri! Venga, hala, diretu. Venga, purtsu gehiago. Hala, torri, pinta vanguardia. Hala, venga, folklore, aman buru bestatamon. Vanguardia, suave hau. Torri. Da gero nik esango nauen, benetan, nintzako ikerketatik esanguratsuena, ulertutie, ondarie sobre todo dala, ekosistemie edo testu ingurue jabotie edo kokatutie gauzek. Hau da, ez? Daku modelo bat ondariena dala bastaitz. Hartu nahu barriz da museun imini. Edo sartun, ez da izeman mile turiste gaztelugatzen.
Nitzat hor, ez da, ja ez da ondarie, ja da, bueno, gauze objektu turistiko bat. Bai, uste dut, ondarien garrantzitsuna dela kontestu, eta kasu honetan, kontestu zein de, nik loba moduen jakitzie zelan zan, hemen bizitzie, laneitzie, zer dan geure produktu landatutie. Hor dago ondari benetako, azkan nien honek arrizeti ez. Borrome imoten dago, bai, holan hasi nintzen, esamen, bai, aurretxun hasi nintzen. Horra mariro. Txeko burutxe geratu da, penigaz. Eskolako estreno ditxo. Dana familizen inguruko melau piezi, La familiko burrin da una zeu. Bueno, no cuenta con eso. Ya por me río. Arriskutan ez beharren artean, joten gogu beti zure gana, itxasoan ez bai eta lurrean. Guztiontzat izan zaitxez ama. Hori kanti da, gure familizentzako negarritzeko aitzakiriko biena. Ez que amumak asko kantatzen zauen, ize da. Bueno, berez kantatzen zauen asko eta abesti hori asko. Amuman rekuerduak otena da holan. Beti, bai, arrotxa pile da horra etxipe piesan egin itzen dut. Edo bestela, hemen ekarri holan hartu, da meti bota. Pasa que ezagun erabiltzen zua dela modernorik, esnetako. Gaur egun gallinero bata, bai inoiz laba bat izan da, eta bueno, de hecho laba bata hau prestatu ezkero. Hau da, neure... Foku imingotzat. Neure bustue. Hau Antigoneko froga bat izen zen, arginatu bazorra nintzen nola, nordu erdi imintzen, eta gero bustu intzun. Da ezauen ezetako bebalizo, eta gero pentsagot, igual hemen biharra porbetingo dauela, holan, oiuek jaboten. Da, nire berzinua de guerrero de terracota, apurbet. Besos y abrazos y frutas también. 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 Besos y abrazos. Habitualment da, hasi nintzenien, obra hau eitzen. Neu txikitzen, nolako idizen harri bategaz.
beti petxaren, jo, bitu, hor hasi nintzen, obra hau egiten da, konturetu berik. Da, bitu, hau da argazki bakarra, dakotena ni baserriz egaz osorik. Hau txikerra, nahi neu, izeko gurutzen eskuetan, bera dala obran entzuten dan ahotsa. Eta, bueno, honek berane lagunek. Maia, Pako, Kontxi, da neu txikitzen. Raru da, ez egoti, ogi kuskur bategaz, ze argazki denatan agertuten nahi beti, ogi kuskurregaz. Beraz, hori, baserri txarrak, niri esetu doz, nik berari nahiako arden. Hori, kuriosu da, no? Hor, ikusten zu, hola, ni hor, hemen. Da orain, ez alizati ez hartun barrora, edo ez ezin balkoi horretara joen, ez? Osa, egunero ikusitxo, batzutan holan distantzi jartzeo da, ostra, eske... Ezin naiz hartun, ezin jot hor barruen sukaldatu, ezin jot, da bindala, babitu, 40 urte, alzar, eta, bueno, hone gauzeko lan diez, no? Egun batetik bestera, konturetu berik, jenti hiltzen dan moduen, baserri zebe hiltzen da, eta listo, ez da besterik. Besos y abrazos y frutas también. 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 Baserrizek mimo behar dabe lana. Gure pentsamentuek baserritzik urruntzen dizenean, teiatuen jeusten hasten da. Hola, familia Ugalde Asla. Bueno, 2 minututan itxe dut estrena, da honegaz pandemia ospizegaz ezin zarela izamen egon, ez, esateko, neugaz hausila, hemen be, a distantzia badan be, eta, ez, hau lana zuena be bada, así que, ikusko zi, non niz, hala. Zaindari lastana bilatzeko Jesus gure semea guztiontzat izan zaitez ama arriskutan ez beharren artean jotzen dugu beti zure gana itxasuan ez bai eta lurrean, guztiontzat izan zaitez ama. Arriskutan ez beharren artean, jotzen dugu beti zure gana. Itxasuan ez bai eta lurrean, guztiontzat izan zaitez ama.